Bai, orokorrean grebaren jarripena oso handia izaten ari da, guretzako greba historiko bat izaten ari da. Oarsoaldean praktikamente industria guztia itxita dago, komertzioa ere orain da hasteko ordua normalean, irikitzeko ordua eta itxita dago. Bidasoan ere nahiz eta jarraipena ez da ehunekoa izan, oso handia izaten ari da. Bertan ere esaten dute greba historikoa dela eta behar bada inoiz egindan greba handiena dela, eta hortaz iruditzen zaigu kriston emaitza izan dula greba deialdiak eta argi gelditu dela jendearen haserrea eta lan erreforma inposatu hau ez dela onartua. Orain pixka da galderatxo bat besterik gabe. Pikete informatiboak bukatu dituzue industriagunetan edo, orain zein da hurrengo urratsa? Suposatzen hemen batzarragin informazioa pasako duzuela? Orain batzar bat egingo dugu, hemen horretan batzarra egingo dugu, baina gainontzeko herrietan ere batzarra egingo dugu. Bertan informazioa banatuko dugu, badakigu poligonoren batean ertzaintzarekin istiluren bat egon dela, presionatu baititu piketetan zeuden lagunak eta ez baitute utzi informazioa ematen langileei, eta hortaz informazio guzti hori eman da, egingo duguna da komertzioetatik eta buelta bat eman, nahiz ikusten dugun guztia edo illa guztia itxita